Hainbat idazki ikus litezke, bat ere ez dago txarrik. Alare sarri esaten dugu, euskerak ez du indarrik. Hain xuxen ere gakoa nunda, ez daukagula beharrik. Gaur egunean nola ez dagon, euskaldun ele bakarrik. Euskaldun ele bakarrik. Euskarak baditu antza milioi bat inguru, kendu zaitezke paretik, ta ikusiko da seguru. Bola gorriak argi gehiago gure artean hartu du, baina pixka bat handitu dadin, bozka edan beharko du. Horko aditzen batzuk aurratikan irten, asmatu zuteneke igual etzekiten. Bersotan eiten dugu beste modu baten, zeinek errimatzen du zen izaieketen. Zen izaieketen. Paretetatik hasi begira, ezote da mundiala, Asisko eta Kike Orzear, azenolako bibala, telebistata irratiaren, ta musika berealan, euskararen etxeko salangu, gure etxean bezala, gure etxean bezala.